Kaixo, kaixo! Mentzegaz gogotzu zueri itxaroten, zuen gutunak irakurteko, eta ber zer eskatu zuen jakiteko. Hori izan dakoa, Olentzeroren eta Mari Domingiren etxen egongo gara, mendik hasi eta gabonak arte, gabonan sasoi berentakoak hasi arte, eta esan dakoa etorri, ekarri zuen gutunak, eta ikusiko dugu, meretzi baldin baduzuen edo ez zuen opari hori jasotzea. Ondo portatua zari edo ez? Ni pentseto tamen jenti ondo portau dala. Azken baten bakizue, urte guztian zehar segun eta zemotatako portaera jasotzen den, horren araberako opariak gero jasotzen dira. Orduan, emaitza haren emaitza izango da, eta bakoitza jakingo du urte guztian zehar ondo portatu baldin badan edo ez.